Vale. Exterior, tú exterior. Vale. ¿Listo? Vale. Arrateko ez jaiak ditugu aurten, eta
Arrateko kantutegi zaharreko doinuak dioen bezala, Arrateko zelaiko bai floridadea, handixek gora dago zerura bidea. Zeruraino iritsi gabe ere ez dakit, hau bera, gaur gauden bezala, Arraten egotea ez ote den gure zeru txikia. Baina Abel eta Elena beti gogoan elkarrekin dantzatzeko aukera daukagun berriz. Eskerrik asko.